asko eskartzea gure honako oroimen ikarresa gogoratzi, baina beharrezko bai. Akitzeko, Luis. Eta hon, Irma, ez bitxorelakak, zandukozku bakedaneko udalekutako oroitzapena gordatzen dena. Ni gauza askolagaz esateko. Ixan zan, hauelketia, lau bat urte bena, zentza genuen, beti aruz donuntzun bikin gerizein bakedan non, da beti bakedan non, balkon de Pilatus, urre derra, hortxe mundun, pasaten gendun ura guzti, jebi etxin gendu zen daruko ume moltzo batzukin. Hortun pentsaren duen, honek amasi amabost urtekokin, enbi doka akampada bat, eudan hortasune bizkate laguntzeko esnatzen, bizkat, haman magaleti bizkati urteten da benero. Da, orduan pentsaren duen, antzen azederun, urrederra jasoten den tokixan, balkon dukilatu zen behinan, akampada bat etxi, erugen duzen zei bat tinda kampaina, eta arduraduna pesei, eta gero eudazin otomarre nolakon batzan. Eta lehenko ara duten gendun tinda kampaina guztik montaren duzen, eta honen berdu batzarra. Diru genkan danoke aportatako diru bat eguan, eta hon batzaren erabakiko dendetan zelanik zertu berdoen. Bizitxeko modu zelanik berdoen. Ero dendak arduradun bateaz, ero zeuen bostin, ero zelanik berdoen. Notxoiru urte baina alkorotu batek, dana nahi ben arduradunak fuera de handik kanpoa. Da batu ginen, nahi gendun, otazinoi. Enda gaztik, klaro, dana nahi ben eudak isan. Eta enben, budan, arduraduna genuen denda baten, eta edo zartuzik beste denda guztitza. De politxe izan zan, esperientzi baina, oso latza izan zan, lengoko egunetan. Bakotxak, denda bakotxak hartuan, beraik tokaten gakon diru, administraen biben diru, eudaken biben garbetxasunak, jatekuk eta gauza guztik. Honekan amadozei, amaboz, dolako urtikiko zen, hau zan goldo zan, danen atxe mute bat. Patxaro zuten magu mutile. Eta hasi ginen bizitzen. Lehenengo guk esaten ginen, gu jaukirak hau. Arduraduna morure, bastak hau kasi zerenik. Da geuken gauz jatekuk eta geuken gauz geure iztoixea, baina da iztutzau, horik mantenioen bizan. Jak egu dakotazinen hartu ben hori ere bakizon. Da lehenengo kogunik gazteik inoz izan altzan. Geu altzalinean, kunginean bakedan noa erosigitu zen geure gazak eguerdiko jateku etxeko eta gauzak etxeko, hain ez duan Jesukristik izuanan. Alako baten, aia zen jateko zazioidako, edanak akarei behire, goazi ginen arrozpaile adero-dera etxen laoiuk eta iztoixa guztik ingen du geure jateko, eta usain ederra bat, eta danak geure behire behixapek gortu biharrenin, hasi zin entreru nintzek ere, ez du zela erostea, barru zela erostea, eta denda bako txaberak, aukeratu iban da administrabioan diru. Eta lehenengo kogunin kasik isiben zeben zan. Biharren egunian koatzaldin nire iluntzu bat, funtzin bakedan notak arriben nahi beste margarina eta nahi beste hobit eroseztu zen, dale aretxei margariniko bisita. Ikusten gendu zen, bigarren eguniako jaigarten gakoen ja galtzen isu zen elagan ustekin. Eta gero, frutilak ez ikutzen dezkai, eba jatekun bidea bena. Dendetan eguazen nerdean ekipu bai. Neskak zadutzen nezen. Zuek esposo etxen jateko eko febriengo, baina zuek zauek entenduko zazen. Goez guzitza zuen zago jateko. Da lehenengoko lauekunak izan zilorotxekin endreruokin de gauzakin. Jan nau bixeta, jan markarin. Alako baten konturatu zin bolanik ezin jabela. Garbetxu ezin etxen, jantzabe botate ben, mendire gora eta mendire bera. Eta alako baten, sartu zin bizkate birin. Eta hasi zin erosten gauzak. Baina ere, klaro, zeben diru gaztaten. Nana jateko ordezak eta gauz. Klaro, guzaten gintzen, gugik ez ningela, eutak hartura bela hori bideoite, erantzun eutak enbeta bela. Gero, holanik gabizela, gabe baten pasarazkun, leheneko erumotu zen, urrune 10 kilo urrun,
ez ni horrek egun guztitxako eta horrek gauza guzti basiku, erungo zen erositxe bertan badan ukikutxeko aukeri, gauzak ikutxeko. Eta lehenengo pasagazkun ganaruk etorri, eta hainben orun guzti jan, ez ne guzti apurtu dana, eta dana triskatala azkun horrek, zukalde guztipe bakotxa, denda bakotxa bera zukalde egon da. Eta hasi izan zen desastre bat. Eta gero horre bilizin gebreatzetik horrek ganarun jaui, ganaruk ekaxotutera karrezela, azpiz eta karrela eta urunan negora ben izan zen. Baina gabazpe, ganaruk azizin, geure denda urriatz, da egun batek denda guztiko batzin ganaroz betet, antxe, ador handian izan ginen gabaz, guk urte gendun linternak haue koldo, alako palo handi bateaz da dana, gutil guztik ebizen japaluginan ez hau fiestiz izan zana. Eta bixatzen, ganaru, eta bixaldu zitzu ezen. Gero garbitxasuneko kontun be, gogazen ezaten, antzara karrela eta garbitxuko nabela, gauzak ez hilik ezela olanik egon. Eta zizin garbitzen da. Lehenengo izan zen, naprakak izan zitzu zena izan zen, koldo. Baina horako aitzarbol handi baten, adarra garrixure bajaten zen, gure alderdire, eta praka bekuztezik bera gorgo izan dizata, no barra zegoen ginen beraken, baina jabona duriaz. Eta beste guztik ez da ikixerrein dut, jamixaten da zizin, jategu gerozten bebai. Gero azkanin erosi ben, nahi beste okela. Okeli jangora bela eta enbiak kongori zela eta. Okeli be, esan gintzen, okeli hor bat emozu eskutxan, dana eustelduko batzu eta epin izuen errixun. Errixun epin ibin, baina gero astu erongakoen, erosekoen goik, okeli bihar getxeko erosteizu pasazan, abe usteldun gakoen. Da izan zen, amantxu zen, bera akampadi eta danai sobrakoen diru. Da arduraduna geunkan diru faltikuz. Justo amantxu gendungu. Eta beti, gero komentaten gendun, sekule arek akampadik emozkun baino ez etxasunan esari, ez zanela izan, gutzako behizan zen latza, kompletamente. Asko argaldu zine gazte guztik. Baina hortxan batxo gendun, baina goldu zan, danetan, admirazin nidan ugekoan berana. Zanelako lasai xeta, gauza guztik lasai itxegoan da, darek kozina guztik eta garbitzen gero bilik gendun lorra izan zan handixe, baina akampadaik aberatzen hasi izan zan. Bueno, amendakau beste zertzena da bat, eta, bueno, amendakauz batxe badazka minazpiko guarriako lagunak, ez da, bilbara zeo zeinek neko rau honne izo zargitxu, gara lotzatu txeta zer da, baina igualatzen hauko momentun, aurreko, venga, aurreko, eta hau bizkatz jarretxuko biografiziaz bai, ja koldo nereiketik, ekarri ban ondo edixu, garrixan ekiban eragine, mobilizazioik eta horretako eukiko eroz baltzarei, Iñaki Arrixa, Jose Antonio Agirreba eta Begoña Ibarrosan testigatzen. Osako eroz, berroa batzuk. Eta jantzarei nigozu, antxeratzarei, amiko bat. Onda. Bueno, guke gaur hori paseu eta pixago nien, etorri ziren etxera Sanemeterio, Joselu Sanemeterio irakasbide eta Zuzina, Mari Jesus Gailegie. Daia kuartelera, gortureko ia kuartelien neon da egozamantza eta berba eginda edo dana alakoa. Eta gu deklaretara etorgin egin gozien, gorreko kuartelera. Zera, ez da niz, arrazketan mutriko gara eta giro gino elkarregazeta. Eta, bueno, bezperan Azimarrore sartzen ikusi gendun, eta ordu momentu Azimarrore sartzi etzan zure ditzen. Eta, deklarazioak zeuzkuen, bueno, nos debería tomarnos la declaración por separado, ya que es lo que toca el vida moduen, pero como esto está muy claro lo que ha pasado, lo tomaremos conjuntamente. Esa es una inteligencia. Eta, bueno, porque ikusi gendun apurre, zer ikusi, sartu den barrore, uste eskin zaila mao, eta buelta eman gendun, eta pauso bikun ordeko entzun tirura.
Eta bera ez genuen ikusi, horrek kurbatxu bat egiten da horrek kuartel horreko, horrek guru horrek, zerak. Eta ez genuen ikusi beste. Eta horrek, txokeute ia bestiek ikusi dela, eta arek deklaratu beharko lehukela, eta ez bestiek ez deklaratu behar. Eta hortik guinen etxera, deklarazio egin da, gogoratzen ez, deklarazioan barruen ez lan zatezkoen tenientiek, estamos en estado de excepción, las armas en guardia, en el puesto de guardia están en Pervengan, porque están seguro que pendute, y hoy se la balanzó Arriola y salió un personilla, Eugori se ikusi izan gendun eta kitxu. Gero ja juilin etxera dinot tabernan, barruxetarren etxera. Eta ikusi gendun handie, gorpue bertan, pasetu egin gozat. Pasetu txok baten barru egin gozat, zer esango gendun Amari zer esango gendun Jakin de gainera, azkenengo, bizirik euken azkenengo zemi izala. Nik ere hon ezagutu lehenengo txikixak izuzan, beste bizi bai, eskolari biztinguaz, eta ezagutu egin zuen, Jose eta Sabina. Zer esan, zer ez. Hone eusan, ni baino gehiago dakizia, Arresiak eta Sabin Gresak, ordureko bertan eusan abago dute. Eta handik aurrerako, Arresian eta abagoen agindutara, esaten hemen ahitzen gendu. Bisoaneko usan gortu. Eta eroia, handik urte betera, edo inurreko deklarazioik Karailanoko kuartelien. Eta bertan kuartelien, kuartelien eusan, gorazo? Gracias.